kutsa genituen, erasuen aurrean beharrezko ziren, ardiak esian da ean orgogorren. Arresien atzean gorde gintezken, arresien atzean trankatu gintuzten, arresien azpian lozorrotu ginen, arresien atzean banatuta geunden. Arresiekin oitu garen arrenia, ezala Euskal Herrira goazen bidaia, haraino nola heldu hutsaren gainetik, arresia bihurtu bezagun zubia. Horregatik, guztiagatik, prozesu judiziala bertan bera uztea eskatzen dugu. Edo auzipetu denak absolbitzea. Edo egokien den modua. Baina 40 gazte hauek libre nahi ditu. Arresien artetik elkartzen bagara, laizter